Kaixo ekipo, zelan gauz, hemenik errozta bere, zeuekaz. Bueno, gutxituna erakutsi da gaur, ze batzuk ez duten doztozie, egin doztozie galdetu, Iker, bai, etxik urpekaritzan zer egiten zu? Bueno, gaur, irudi hauekaz, gutxiti azaldu apurtzu bat zer dan, eitzen urpekarizo, bale? Normalion, urpekarizo eitzen dulan itxoso bat, itxosuen, bai, gaurko honetan, tokadazku errekan, etxilean, bale? Orduan, bueno, hantik ikutko gara. Errekarantzko bidea erakutsiko dizuez, bale? Kadagua ibaian gaude, bale? Hemendik jaitsi bargera. Hemendik ikusten dugu zara eskabadorarik eta makinarik ezin da sartu, ezta? Horregaitik goaz gu, urpekariak. Kadagua ibaia, bale? Ez dakit ikuste baldin bada ondoa, egin behar duguna da ondo guzti hori atera, bale? Zulo bat egin behar dugu. Hor azpian, area, ikusten duzuen are hori, hor dagoena, ezta, kendu behar dugu hortik. Bestela ura ezin da sartu enpresara. Horra goaz. Bueno, ez dakit entzuko baldin bazait ondo, porque kompresore bat daukagun martxan, eta oso entzuten. Eitzen duguna zer da, kompresorea hor goian dago, bale? Orduan, azkenengo hoditik hartzen dugu ura. Ura sartzen da, bale? Eta kompresoreak sukzioa eitzen dago. Orduan, venturi erabilita, hemen barruan eitzen ditugu harriak hartu eta ateratzen dira, bale? Vale, ea temporada daukagu. Ikusten duzu erez, venturiak behan dagoen harritzikar guztia hartzen du eta botatzen du ararte, amaiera ararte. Vale, hemen oraintxe momentuan daukagun ondoa izango da metro erdikoa eta saiatu margarena da bi metro arte lortzen. Vale, orduan metro terdi edo gehiago kolurra egin behar dugu kendu horrela. Ura ez dago oso hotz, vale? Eskertzen da, ze azkeneko aldian, abenduan, etorri ginenean, ura 6 gradutara zegoen. Oso hotz. Horai, bueno, asko sobeto dago. Venga, abertzen atoen egura. Horai arte ekipo. Bueno, batzuk esango duzuie, bale, Iker? Ondoak kentzen eritzara, baina zertarako kilton bi daude, bale? Kiltonak azken finean dira filtro handi batzuk. Filtroietatik ura sartzen da, baina harritzikarra, harritzikitzoa ez da pasatzen. Hauek erabiltzen dute enpresa handiak erreketako ura hartzeko, ze urak azkenean, behar dute ura gauza askotarako, baina ez dute nahi harriak sartzea hor barruan, bale? Kiltona, ez dakit horrendik ikusiko bala zen kiltonak dauzkagu estalita, bale? Izango litzateke hau, aitzeratuko bezuet. Vale, kiltonaren hori izango litzateke azkeneko zarrera hodia, baina kiltona hemen dago.